Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eramaten itzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Jainko hau guzti dut beti benekoa. Egizu, ospadutzagula biziki jaunaren mekanik misterioak zure barkamenatu dezagun. Zure Seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrage bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, uharteak entzun, urrutiko herriak aditu, amaren sabeletik deitu ninduen jaunak, amaren erraietatik zidan izen eman. Ezpata zorrotz egin zuen bere jaua, bere gerizpean gorde ninduen, gezia bezala zarrozturik, gezi ontzian sartu ninduen, eta esan zidan, zu, Israel, nire morra izera, zu gatut gorespena, nik nire baitan esaten nuen, alperrikakoak nire nekeak, utsian atutut nire indarrak, baina egiaz, jaunak zeukan nire zuzen bidea, nire jainkoak zeukan nire saia. Orain, horrela nintzen jauna, amaren sabeletik bere sarbitzurako deitu ninduena, Jakob bere gana bihurtzeko eta Israel biltzeko. Izan ere, halako ospea eman zidan jaunak, eta jainkoa izan zen ere indar. Eta hau esan dit, oso gutxira, zu nire sarbitzari izatea, Jakoben leinuak eraikitzeko, eta gelditzen diren Israeldarrak erregatzeko. Atzerrien argi egiten zaitut, nire salbamena lurraren azken lugaraino iritsi dadin. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Iragarriko dut jauna zure salmamena. Iragarriko dut jauna zure salmamena. Zugana biltzen ez jauna, ez nari lotxa sekulan. Zuzena zeran ezkero, askata honetaren agazazu. Itzuldi gana belarri hori eta salbara azazu. Iragarriko dut jauna zure salbamena. Nere ahoak zure zuzentasuna iragarriko du, zure salbamena egun osoan. Zuk digazu jauna gazte nintzenetik irakatsi, orain arte ditut zure mirariak iragarri. Iragarriko dut jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa santuaren liburutik. Aldi hartan Jesus, bere ikasleekin mailan zegoela, larritu zitzaion barrua, eta honela mintzatu zitzaien. Egiaz diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleek elkarri begiratu zioten, norengatik ari zen ez zekitela. Haietako bat, Jesusek hain maite zuena, Jesusen ondoan zegoen mailan. Pedrok keinu bat egin zion eta esan, galde ezaiozu norengatik ari den. Harek, Jesusen bular gainean etzanik esan zion, nor da hori, jauna. Jesusek erantzun zion, ogi guztia emango diodana uraxena. Eta ogia guztirik Judasi, Simon Iskarioteren semeari eman zion. Ogiarekin batera, Satanas sartu zitzaion barrura. Orduan, Jesusek esan zion, egin behar duzuna, egizu berehala. Mailan zeudenetatik inor ez zen ohartu. Zer esan nahi zion horrekin? Judasek zuen diru poltsa, eta batzuk uste zuten jaidako behar zena erosteko esan ziola Jesusek, edo behar zuen zerbait emateko. Judas ogi hartuta berehala
atera zen, gaua zen. Atera zenean Jesusek honela esan zien, orain izan da goretxia gizonaren semea, eta jangoikoa goretxia izan da harengan. Jangoikoaren entzat agertu baita harengan, jangoikoak berak agertuko du gizonaren semearen aintzat, eta laizter gainera. Ene semeok, oraintxe ez nago luzarorako zuekin, nire bila ibiliko zerate, eta judutarra esan niena, zuei ere esaten zuek orain. Ninoan tokira, zuek ezin zerate etorri. Simon Pedrok esan zion, jauna, nora zoaz. Jesusek erantzun, ninoan lekura, ezin zera orain nirekin etorri, gero bai etorriko zera. Pedrok esan zion, zergatik ezin naiz orain zurekin joan. Nik nire bizi emango dut zuregatik. Jesusek erantzun, zure bizi emango duzula niregatik, egiaz diozut, oilarrak jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Jaunak esana. Atzokoa bezala, gaur ere Judas agertzen zaigu, aste arte santuan, eta esan genezake Judasekin batera Pedro ere bai. Bi kasu oso ezberdinak. Bik esan genezake Jesusi huts egin ziotela oso momentu berezi batean. Baina Jesusen jarrera, eta hori oso importantea da guk ulertzea, ez da zigortzearena, ez da norbaitek zerbait gaizki egiten duenean pertsona hori erabat kanporatzearena, edo baztertzearena, edo despatxatzearena. Baizik eta barkatzeko desiotan dago Jesus. Esan dugu gaurko evangelioaren hasieran, Jesusi larritu egin zitzaiola bere barrua. Pentsatuz, bere ikasle batek salduko zuela. Baina, eta detaile hori ere erantzi zaigu, berak esan zion, egin behar duzuna, gintzazu lehen baiden. Eta danak pentsatu zuten, seguru asko, enkargu batzuk egitera dijoa, berak poltsu ditzen baizuen, edo behar zuei dirua ematera. Nonbait Jesusek, noiz nahi, bihartzen zuen Judas, olako eginkizunak egitera. Sobran bezatena, edo behar zutena, baina betire pobreekin bere diru hori konpartitzera. Eta, esan genezake, kristautasunaren ezin besteko ekintza bat. Behartsuak, pobreak, beharrena ez daukatenak gogoan aukitzea. Baina, esan genezake, lehen esan dira bezala, bi jarrera oso ezberdin. Alde batetik, Judasek Jesus saldu zuen. Pedro ukatu egin zuen 3 aldiz. Baina, gero, Pedroren jarrera izan duzan barkazioa eskatzea Jesusi. Eta Jesusek ez zion bakarra barkatu. Baizik eta berriz ere konfirmatu zuen bere ondorengo bezala. Bere Elizaren arroka bezala konfirmatu zuen, naiz eta 3 aldiz ukatu. Eta Judasek, guk jakina, sekulan ez dezakegu pertsonaren barrena juzkatu, hori bakarrak jangoikoak egin dezake. Guk kanpotik ikusten diren ekintzak, baina sekulan ez barrena pertsonak zer sentimentu ditu, edo pertsona batek zenbateraino dakin, kostietan zer egiten ari den, edo bere erruduntasuna den, edo ez den hori jangoiko daki. Buruan galduta bali mazaukan, edo auskaloku ez bera edo, Judas barrendik juzkatzeko hori bakarra jangoikoak egin dezake. Baina bai, ulertu dezakegu, berak egin zuena egin beharrean, hau da, Jesus saldu ondoren, desesperazioetan bere buruaz beste egizun, baina hori egin beharrean, joan izan balitz, Jesusen gurutzearen oinetara, barkazioa eskatuz, ez dut uste inork dudan jarriko duenik, Jesusek barkazioa eskainiko ziola bihotzetik, eta konfirmatuko zuela bere apostolu bezala,
eta gaur egun konsideratu izango zera seguru asko santu handi bat bezala. Eta honekin ez dut esanen, juzkatzen ari naiz egin, bere barrena, kasu ere, zeruan egongo da, hori dut ez dakigu, jagoikoak bakarra daki baino, edozein kasutan, ulertu behar dugu, eta honekin bukatuko dut, jagoikoaren errukia zenbatekoa da. Bera, beti prest dago barkatzeko. Eta nahi du, guk ere konfiantza sakon hori eukidezan dut beti. Sekulan bildurrik ez, ikararik ez, sufrimendurik ez, angustiarik ez, baizik eta pakea, maitasuna, lasaitasuna, hoxe sentitzea nahi du gure jaunak berari barkazio esker joaten geran bakoitzean. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, honako bezasatu bat bereziki, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Senti dezatela beti, kristauen harrera. Eskatezaioko jaurgari. Eta eskatuko dugu, baita ere, krisialdi ekonomikoa gehien sufritzen ari diren pertsonen alde eta lurraldeen alde. Eukidezan dela, laguntza, beste solidaritatea, aiatu dadila haien gana. Eskatezaioko jaurgari. Entzuna itauna bilotzez egiten dizkizugu eskariak Jesu Kristo gure jaurgari bitartez. Esker hori diozu jaurra zure familiaren eskaintzari, eta doai santuetan parte hartzen dutenei, emaiezu haien betera iristea Jesu Kristo gure jauraren bitartez. Jaurra zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaurreko gure jaurari. Egokina bai eta zuzen amai eta beti zuri eskerrak egitera jaurra, aita guztiz santu, kangoikoan guztidun beti horri. Zure semean nekaldi xampagarriaren esker, mundu guztiak aitor dezakez zure beritasuna. Eta gurutzearen indarrean ari agertzen da, bai munduaren epaiak, bai gurutze izatuaren
hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau ere gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afalongo berdinak izandurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen, eta edan guztiok dutatik, hau ere odolaren kalizalata, itun berri eta betiko bere odola, zuentzat eta eskorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure seminaren eriotza eta piztuera gogorretuz, biziaren okia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu behituzulako. Eta apanik eskatzen zuru Kristoren gorpuzkoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazun itasun osoa Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzelerekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean batean gure semedeak eta hildako guztiak, harritzazun zure aurpegiraren argitan. Errukizak izkiguaren guk guztio betiko bizitza iritsi bezagun, kangoikoaren Ama Maria Tomatxoarekin, San Jose bere senadarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jakoiko augustun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizarte guztietan salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerdutan zera, salbatu izapegi zure izena, etor begi zure garen egin begi zure gaia zerduak ezaren lopean ere, emailu zure horretako godia, markatu bere zorrak, gure ere zorrak markatzen diabizizkero, eta ez gure bat dira, baina dena izan zuzetik. Atera gaitza
Egin dezagun otoin. Zure doai saldaberria kandurik, zapakit eskatzen dugu jauna zure egokia. Orain jaurlaritzak sakramentua ematen diguzu bezala, zure bihotzenez betiko biziaren jabe egin ditzazula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiamunak aitak eta semiak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Gogorazten dizuet, bihar konfesore ongo dela, etxaldeko 5 eta 2 aurrera konfesore bat ongo dela hemen elizen, bai zuen antzako